epai. Bai, venga, bat, 2 eta 3. Baza jaunak basoan dago. Sorgina erraz gaineran doa. Baza jaunak zerura begiratu du eta sorgina ikusi du. Agur, sorgina, nola zoaz? Itxaron, horreko etxiko naiz. Kontuz, erratzarire buru gainetik pasatu da. Barkatu, presen nabil, kobasurura noa kuko zentatxe. Zer gertatu zaio kukari? Otsoa, zerrik dio. Kuka gaizoa. Etorri gaituzu, irriki erratxe. Beldur naiz, gizontzia du. Lasai, igo eta esan nirekin. Zagazi guztien gainetik eta odei guztien azpitik. Guau, zein ondo! Heldu gara, hor dago kuka negan. Hemen nago, etorri aska. Sorgina eta baso jaunak lurrean jaitsi dira. Sorginak belarrak ateratzen ditu motxiratu. Lasai, betikak iztatzen ari naiz. Zagaze galon, postu botan ahaztu. Jarri hor, nina zu tokian, hor konpon. Ui, zein ondo, sendatu nahi. Kuka zendatu da eta pozik daude irura. Kabeteren zalantzan hasi dira. Otsoa etortzen bada, menditik behera, denok erratxaunera, magia egitera. Hitz magikoa egin, zizu, gure otso maitea, txagutxu bihurtu. Oso ondo.